Egunon Euskal Herria, Brasilgo brigadan gaude, ja azkeneko egunetan, eta 3-4 egun pasa ditugu Kopabi izeneko kooperatiban. Kopabi duela 23 urte sortu zen, asentamentu bat da, baina kooperatiba ere bada, eta beste asentamentuetatik nahiko ezberdina. Izan ere, meseteren asentamentuetan orokorrean familia bakoitzak dauka lur zati bat lantzeko. Hemen aldiz, 263 hektarea modu kolektibo batean lantzen dituzte, nagusiki 3 produkzio motarako. Azukre kaina produzitzen dute eta hor atzekaldean dagoen fabrikan prozesatzen dute. Gero beste alde batetik esnetarako behiak ere badauzkate eta azkenik baratzea eguneroko elikadurarako. Eta hori guztia modu agroekologikoan egin da. Nekane, zu bakizu pixkat nola antolatzen den kooperatiba, ez? Bai, aurrekoan Zumbik azaldu zigun bezala, bertan 22 familia bizi dira sentatuak, eta hauek modu asamblea orokor batean hartzen dituzte erabakiak. Organigrama honetan garbi ikusten den bezala, nahiz eta zuzendaritza bat egon, asambleak dauka hitza, eta 3 arlo desberdinetan banatzen dira lan. Lehenengo arloa kainaren produzioa da, bigarrena behien produzioa, eta azkeneko hau apoio deiturikoa, bertan panaderia, kamarerako zerbitzuak, idazkaritza eta horrelako beste hainbat lan. Eta hemen atzean ikusten duzuen bezala sukaldea dago, bertan astelehenetik ostiralera modu kolektiboan izaten ditugu gosari eta bazkariak. Eta Aizeak esplikatuko digu pixkat lanaren nondik norakoa. Nekanek eta Maianek azaldu bezala, kooperatiba honetan gastuak eta irabaziak modu kolektiboan banatzen dira. Eta argi dago, produkzio eredu honek lana sortzen dula berez. Gutxi gorabehera, egunean 8 eta 10 orduko lanaldiak izate dituzte. Aipatzekoa, larunbat eta igandetan ez duetela lanik egiten. Lan hori egia da eremuka ezberdina dela eta eremu bakoitzean lanak duen balioa ezberdina dela. Hain zuzen ere, balio hori ezartzerako garaian markatutako irizpidea, bada lan hori egiterako garaian dagoen desgaste fisikoa eta laneko baldintzak. Bai fisiko eta bai mentalak, noski. Eta, asamblea orokorrean erabaki bezala, kasu honetan eta kooperatiban, kainaren industriako lanaldiak du baliorik handiena. Nola antolatzen dira lanean sartzeko zeinek egiten du zein lan? Kooperatibako guztiek egiten dute lana eta bakoitzak erabakitzen du zein lan egin nahi duen. Horretarako noski, norbere erabakiaz gaindi, bai kooperatibatikan bertatikan formazio bat eskaintzen da lan hori egiten ikasteko. Denak ez bai gara jaiotzen ikasita, ez? Aipatzekoa noski, kooperatibaz gaindi 8 langile gehiago ere badaudela, bereziki industriako eremuan lan egiten dutenak. Eta, aipatzeko detailetxo bat, akaso, oporrena. Noski, lanaren ondoriozkoa da, jasotzen duten irabazia, eta beraz, oporretan, norberak oporrak hartzen dituenean, lanik egiten ez dutenez, ez dute irabazirik garai horretan. Eta etorri prozesuaren emaitza ikustera, mendak hau eta honetxok izango diake Kopabiko kooperatibiak produzitzen ditun produktuak. Oso garrantzitsua da aipatzia produktu guztixak modu ekologiko baten ekoizten dira. Esnia, estimoduz ezautzen duen produktua, azukria, kaxasa, hau izango ditzake, Brasil osoan eraten den erarixa, guzaiatu geha eraten, baina oso gogorra do, eta ezin izan dugu era. Eta bukatzeko aipatu merkaturatzei dago kixonez, denda bat dakaela asentamentu barruan, eta bestela kontsumo taldiak dozela. Gaur egunia saria nahiko txikixa da, baina bai aipau digute urrengo urtietan sare hori handitzia gustauko zitzakuela. Eta hause, azaldutako guzti hau izango
litzake, o da Kopabi kooperatiba kolektibaren laburpentsua. Txau!